laugarren mailako bi taldek bere bertso saioak eskainiko dizkigute. Lauakoak mago lanetan dabiltza, baina trakets samarrak direnez, ea zer gertatzen den. Txampona sartu, hau da ez ustekoa, barruan geratu. Hementxe eskuetan daukagu pilota, desagertarazteko aireraino bota, baina pilota erori lurrera, nahi genuen tukoa, ez zaigu atera. Gaur egingo dugu, truko bat kartekin, baietza osabalik, eratu honekin. Nahaztuko ditugu, jarrita izena, baina nahi dugun karta aurkitu ezina. Gaur munduzko trukorik onena egin dugu, guraso denak ume bihurtu ditugu. Berriz ezin ditugu, bihurtu guraso, gabotankoa da nahiko frakaso. Txiaren trukoa, goaz egitera, aurretik prestakagu, hortako txistera. Txisteatik atera, nahi dugun txia, elefante atera, hau da txia. Guk egingo dugu, zuen txatrukoa, espero izatea, zuen gustokoa. Eskuan sartu dugu, handia zapia, eta atera zaigu zeharo txikia. Udea gertu dagoela eta laudekoak kontartzara doaz. Pertsonaia desberdinak aurkituko dituzte. Ura, eguzkiak, sorosleak, izozki saltzaileak, marrazoak. Ez egin zalantza, gugabe ze demontre, litzake ondartza, guk erre dezakegu, zuen gorputz dena, beldurrik gabe eman, ezazue krema. Baina ederra, itxasoko ura, jendea ibiltzen da, gurekin gustura. Beroa duzunean, gurekin freskatu, ta sortuko ditugu, pila bat olatu. Jendea
solos